Egunon danori, heldu de momentue. Aur guez, tertulire, gaur ganera, beti ikarten duen tematxu beten lantzipein prekupeten dozkulakon geure Euskal Herriko da Bermioko turismu dalata, gero eta jente gizau dator. Gaur be, San Juan eringo txagu, San Juan eta horlako beste leko batxuri, zelan dakoien organizeta, da zelan guztako leki daskun, da zer ekarten dauen horrek herrire. Gaur daku geugaz, eskerrezkoi, atutxa, Ainara, Marta da Karine. Ongitorri dan hori. Haune, txukirratira, geuri eta zeuena dan irrati honetara. Haupa, kuadrilla. Egunon. Zelan zauzie? Ederto baten. Ostabe, gogugaz, ostabe... Gogotxu, faltiaz baot nik, bio bat. Bai, ez da. Bai? Zantxuti irratizek engantzitzen dauela. Totalmente. Karine, nerviosa? Apurtxo bete. Apurtxo bet, ikusko zuzen bat aguantako txuen, 3 minutu erdi. Bueno, ostabe mongo txagu San Juaneko temiri, eta bueno, ze egiture okinbiko leki dauien hemen turistek datozenak, zer imita bien. Dato txiki bete mongot, zer ikusko zantzuen neguen, gehizen batan Italian dauen aitzurri famosue, Venezian, Venezian da? Fontana di Trevi. Azibiesko braten, bebai, sarreri bertara plazara. Eta hemen estatu mailan bebai, Sevillatik bebai ikusteko pagainbide, berrak kalera edo plazara sartuteko. Orduan, nik San Juanen ez daikitz, zenbat pagaten dauen, edo pagaten badauen ez badauen pagaten bai. Zer eran ikusten zui horrek hori egituri edo? Gure basoien nego askan nahi? Asiatutxa. Vale, badakigu gure San Juan zelan dauen, ez da? Zelan dauen gobernata, Bermiotik kanpotan estamento batetik, aunque, diputazioetan hona da. Benetan, askotan diputazioek, Bermiotarran berbie ez dago defenditen, ez dako Bermiotarrakaz zer ikusia eskorik, eta eurek itzen dabie, asko, lan asko, edo euren objetibue da, igual Bermiotarrakaz bat, ez datorren baten proiektu, ez da. Ikusi du guen genia ze pasadan. Eta bai pasaten da, horreko dagoela esan, proiektorik ez dagoela. Ez da, gure arrezen ez dagoela proiektorik bultzatute, herriko aktoriekaz, ez da, igual souvenirren dendakoekaz, edo hotelakaz, edo restaurantekaz, edo enpresakaz, ez da. Nik hori askotan esan dut. Maize bat bidule, leku bat bidule, honedanak batuteko, eta hori proiektue aurrera atarateko. Ze pasaten da beste leku batzutan, ikusi du hori masifikazioe, limite batera ailega dela, punto batera ailega dela, zelan eskestana soportable. Ez bertako arrezentzako, ez bera monumentu edo leku edo instalazioentzako, eta benetan ikusten du, kaltie itxentzona berari lekuri, ez da? Arrezek aportu, benekani aportu, karterak aportu, dana masifike, gure ambulatoizu txikitzu edana, eta seguramente bere Bizkaiko txarrenatariko edana beteitzen da jentiegaz, ikusten du gauze danak beteiten dizela, ez da? Eta gure arrezek askanien hori sofridu itzen dago. Eta hori palieteko ikusi du, Andaluzizen, zelan da, Italian, beste leko askotan, Torre Lendorzera edo beste leko batxutara joan bihar bason, pagaimizu. Eta hori inat. Bueno, nik ide bati, bestal, asko lekin nahi esaten zelan San Juan dan monumentu natural bat, eta kategori berezi betako orduen, ni pentsatzen dut bakotxa, esan bigarala konstiente, zelan porta bigaran, juten garaniko olako lekutara. Hori alde batetik, egize da, basifikazioe dauenik eta ona, baina kontrolata dauela.
kontrol bat dau, kanpoko jentintzako, sarrera pidauie, eta badinotxut hori persona bakotxok ekin bidau konsientzize, olako leko batera zuzenien, zelan jokatu bizun. Osea, eske ja horretan kontrola erun behar badan bebai, apurtxo egia topaten dut, no sé, apurtxo eta fuerte, no? Bai garten dana da, kontrola dauenik eta ona, askoz hobi hau dauela bera San Juan esatez. Zer pasaten da, niretzako, voy a hacer esaten dan moduen, de la abogada del diablo, niretzak, ez dinot, ni nau masifikazioen alde, bai nau, igarritzen da, jendetxe dauenek eta ona, kanpoko jenti dauenek eta ona, horrek eragine positibo dakola gure herrizengan. Naiz eta, zeuk esan zuen moduen, zuk ezu pentsaten, bai nik ikusten dut, San Juanera duen jenti bai, Bermiotik pasaten diez. Pasaten diez, edo bazkalduten, edo Bermio ikusten, edo pasa. Zer pasaten da? Edo pasa. Bueno, zer pasaten da, ezke dau autobusen temi, zer komentatuten da beti San Juanera, autobusez dutie. Udien autobuse dau. Orainen bidena da, proposatu, diputazio hori autobuse imitzeko negun bebai. Horren beste kotxe zegoteko. Ez que arazue hor bebai badau. Ze jentie, naiz eta esan, kotxigaz ez duteko, kotxigaz duten da. Eta orduen, Bizkaibusek beste aukera batzuk emon bidauz bebai. Ez, hori furgoneti mini, 8 persona sartuten dizenien, ja jente gehiago zintzen sartun. Orduan bai, jenti geratuten da zumbarik, edo jenti kotxe ez duten da. Eta hor bai, oetan dana, aparkateko leku bebai masifikazioe, gero daku bebai eneperiko aparkalekue, zelan kobraten dauen, 3,50 euro. 3,50 euro kobraten dau. Orduko? Itxitzen zune kotxea, 3,50 euro. Bardintze, ordu bet, ordu bi, 3 ordu. Ene perintzaten badozu ez. Ene beritzaten bazun ezu pagabia. Hori karu haue da. Bai. Claro, noretzako da hori diru, Hori, berantzako, ze beran propiedadi da. Beran propiedadi Ja, da, claro. da. Ez que ez da zoko bestleko hori apartekateko, orduen... Bai, berape bai ikusin jau eta aprobetsen jau hori. Claro, claro. A ver, alda esan apurtxo bete ez politxe, ez da? Bai, benetan esan, berape bai soluzio parzial bat eman dau. Joder, berake... atara kontu ez lako soluzio, Berantzako, bai, berape bai, beran parkine, berakin jauena, zean lehen parkine besta egon. Vale, da zetik ez da pagatu hori diputazioe. Adibidez? Ez daulako proiektorik, ez daulako nidearik. Eta gero beste gauza bat bai, pentsatu dena da oso garrantzitsue, Bermioko turismo buleguek udien bizitak gidatuek itzen dauz San Juanera. Eta hor kobraitzen da. Eta hor, bebai, zeitzik kobraten da, eske beste leko batzutan ez da kobraten, bai kobraten da. Non ez da kobraten. Kejasko oten da, kanpoko jentiek zelan kejaten dan, horre bizitek gidatuek kobratie. Eta ni pentsatzen dut hor bizitek gidatuek dauzela, giekaz da ondo organiz eta autobusen, gi edutxu gorarte, azalduten txudana, eta gero buelta osta bere. Logiko da kobrati, ez da? Dakitxela gi guztize, edo nongo lekoetan pagain bizuz. Harin jau edo beratu, pagain bizuz. Zezu zuzenien bai Egiptora, ni zunein lekutera, zuke izu pagaten zebez. Bai, izu viajie pagaten zunien, hor pagaten zunena. Orduen, nik ikusten dutena, Bilboko aste nagusi zelez, ez da? Bilboko aste nagusizek, beneteko ekintze potentie da, inkluso kulturala eta ekonomikoe, bai. Bai, ze pasaten da, turoperadorak salduten dabila, pak aste nagusia, ja, gaur egunien, salduten dabila, eta barik egaz eta guzti salduten dabila. Bai, halan da. Osea, que, ja, hor proiektu bat da, harina jentiek, cerebro, aputxuetera erabegi dau. Eta zen dugu, hau aktibo ekonomiko bat da. Geure errezentzako, gure eskualdintzako inkluso. Zaztea nagusiak Bilboko bakarrik ez dago gobernaten. Bizkai guztizen gobernaten dau. Milioi bat baino personak izago gobernaten dugu egunero Bilbon. Eta hori, galdetxe da. Nik aurrera getxe dinotena da. Gure horrezen, falta dazku aktibo bat, zeren udaletxe izan bideen parterik eta garrantzitsuena eta aktibuena, eta gero gorrek, aktibibideoz, errezen dauzen,
beste aktibo txikitsu hauek. Dendak, tabernak, kasa ruralak, fabrikek, eta beste gauza asko. Eta hori gaur egunien ez da pasaten. Eta zemat eta denpora gizau pasa, zemat eta denpora gizau gauz galduten, ez da desaprobetxaten hori hobeto gobernateko, eta hori aktibue, nik askotan betzen dut, bai, esan da bolez inerak, geure tesorue da, geure monumentue da, ez da, bai, aktibo ekonomiko bat, bai, bada. Eta pentsatzen eta zibigarri zela pentsaten, ez bakarrik hori monumentue, bai, aktibo ekonomiko parte batelez azibigari ez ikusten. Jentik erongo dau, hori aktibo monumentue, zer dan ekologismo egaz, apurtutu ez egaz, jentek itxiogoaz, edo kontrolatigaz, eta beste batzuk, ikusko daue, zelan, souvenirrek, edo jente loitzen, edo jaten, edo bizitak idatuek itzen. Hor komentaten da, bizitak idatuetan komentaten da, eta duzeniko apunteten turismo bulegora, enfokaten da hortik, eta gero bezaleko batera du, badako zuia gorro turismo loitzeko, eta alzui izan hemen, eta alzari uzuen erosketatara bezetarako batera. Bai, nabuen esaten da, ez turismo bulegotik, sino que udaletxetik bai, harin hau, oza, pentsa, amaitxuten da nien udie, bai, ez da, atrabaizik akabaten dezenien, batxartu migak zela, eta batxartuten ari ez, sektoreetan turismo eta markataritza eta nizuten nahi. Benetan ikusten dut, eta zentzati hori bai, epe laburra guetan ingidure. Ze batzutan itzena, 3 hilabetero, edo hilabetero, eta batzutan, gauza bate gobernateko, igual urtebete pasaten da, daia urtebete galdutzen zu. Eta nik esan dutena, hori leko txikitsue, badakun, nik itxeko kasa ruralak, untxet nau bategaz, bategaz apurtxuet, ia zelean ingauzen gauzek, ez da, han batu, eta esan bitu, nik haurek azitzen autolan, haurek azitzen autolan, eta horrek azitzen autolan, ostras. Orduen, ja badako aktibo bat martxan dagoena. Eta turismori bultzatuz, eta behitute, eta zelan ez, gaur San Juan, bai, imintze gizien baten, aldu goberna hobeto. Nik neun esaten hobeto goberna asuntu. Gero geu bezerizuk esan bigara, porque orduz kanpo, daku manize, generalizen got, orduz kanpo zutie. Ordo tramo bat badauen zuteko San Juanera, zitzizungo zara lehengo korduen, eta azkengo korduen. Ametik amara badauen, errespetai daigun, bai, ez da errespetaten jentia. Ez kanpotarrak, ez bermiotarra baina. Bai, horretan zeu zegoaz ados nago. Orduen. Bai, bitu, esan txut legun nintzen pasadazten. Arratxaldean juna egiten dara, eta darrepentien batek izan dut. ¿Cuándo abran esta tienda? Pues ahora mismo. ¿Eres tú el cacharro? Orduan, horbe bai nik ikusi dut, suertiokin jo, se atrapado gizona, ze igual minutu bi harinau, igual ez dakot. Eta gudu dut esan, bitu, 5 minutoko, 10 minutoko gauzi izan da, eta niko diro itxi dago Bernion, kapotara mexikanu zen da ganera. Orduan, hor, suerte ona okin jot. Bueno. Bai, suerte ona okin jotenien, aldot okin suerte txarra bai. Parkatu, bai, hemen errezentendak oso berandu. Oso berandu igiritzen dago. Bai, horre gauzepe bai. Konpara eta besteleko batzukaz. Horre gauzepe bai, kontrola imidiez. Edo esan gitzienez, pentsaten dugunek, gero bakotxak beran den die, Beran negozizu da. beran gudabulez egiriko dago, ez da? Bai, San Juanelez. San Juanepe bai, beran ordu puntualako kingo dauz fuertienak, ez da? Eta sakin, okin, hori historia memoria bat ongo da, ez da? Zemate sartuten dizen noiz, eta hori, eta esan, ostras, igual, agustuen, Eta kontrol bat eruten da, zenba jente sartzin da, hemen hilebetin nau, horre hilebetin beste. Hauri. Eta horregaz jakin, babitu, badakigun agostuen, 10 eta 20, badauzen 40.000 pertsona, zaitxe holan baden, bai, numero goten dut, ostras, alduz, aprobetxa horre 40.000 personatatik albadun euneko 10,
ezta, 4.010, ezta? Bueno, alduz, bideratu, euneko marra, bai, 4.000. Alduz bideratu herrire bebai, ezta bere, eta beste aktibo ekonomiko bat. Plan bat guzu zen, ez da, Atutxa. Hauri ba, planin betegin. Aurreren baino harin jau, eska, ipatu bidu, bueno, Atutxa matematikue. Eta hainarak esan daudala deabruen abokatue, bakizu, atxo edo harin esan dala abokatuen egun internazionala. Bueno, ze berez abokatu zara, no? Bai. Ba, bitu ganera, ez dakiz deabruna bai abokatu bai. Da ganera, turismo bulegun behon zara, orduan datuk ez dakuzetan inventa hotxeke botako zuia dato batzuk danontxako San Juaneri buruz igual ez dakigunak gentiek. Da bebai erunde, Atutxak esan dauen horretara. Zaskanin daku lurralde bat igual, dakona potentziala ba, ez da, turismo, kirolan, turismo... Agroturismoek eta bai honek rutas ferronas da honek bai dauz oso kulturala dana igual territoizu ikusi txapurtxu San Juan hartungu eredu modure da gero botako zui bai zelan porque horrein momentu nik ez da hitz kobraitzen da, ez da kobraten zema kobrako ez da kobraten ez enbide dau kontrola bauri tiki atara bidela bai kanpoko gentiek azaldu apurtxu bete bermiotarrak ez bai, bueno deitzen bizu eta da horrialde bat edo sino bermio biziti bai aldatara enbizara hor sartu negunezen guzun eta hartuntik eta zema persona eta da online atatilez sarreri, Bai, aurretiz, ez da? Aurretiz, bai. Igual ikusten dinozu. Eta irungu dozuen, sartuten zara, igual ez daulekorik eta beste egunera pasaten zara. Bai, bermiotarrak ez dau atara bihar horitik eta kanpoko jentintzako da. Bai, doain da, ez da pagaten. Da kontrol bat eruteko. De momento, ez da hori balora hori. Denpori gaz balorako dauila, ez da hitz hori... Da holako planak edo pakak eurek organizeteko egunek edo alizateko bideratu beste ekintze turismoko beste ekintze batara badago holakorik edo zetuten zu... Zelan, txutu lertu... Turismotik edo beste... Zetuten bat zuien, ez turismo? Bai, bueno, gero dauz egun konkretu, San Juan de Goie eta horretan egunetan... Beste gauze batzuk pakak itzen diez, ba, igual, San Juan, bai alzara zuen, ez dakit ikusten Sagardotegizek, edo... Turismo bulegotik San Juaneko temien. Gero, turismo bulegotik bai dauz, emoten dize aukeriek, ba, igual dauz itxasontziz duteko, bai hori horrek beste enpresati ez. Galuz eta honek, no? Ez dana bate ez. Eba, izaten datzoi edako jela aukerie. Hau, San Juaneko bizitzie, eta gero ba, itxasontziz gura badauien, ze hori da beste aukera bat, bai hori da, enbidauie, erreserba, begaluzen, eta horrek enpresa tauzenak dediketen dizenak pribauet izenak. Eta hor bai ordainduten da. Zelan ikusten zuie orokorrien Atutxak joan horitzeko apurtxu integra danak bat egin, azkanien geure lurraldiga, zer dauen, enpresakaz... Aktivitatiz bat. Zelan ikusten zuie kobra bai, kobra ez... Ni kobra bai. Marta kobra bai. Da Karine be bai, kobra ez da? Zemat? Bastaki pasemat. Baienin nahi hor parte hartu nikue, han zutien askaningokuen, eronik ez da zema bidarra dagoien, han areke obreruke otxarak areke gomazkuek horrek izeten gora. Voluntari, esan zara lagun. Bueno, gero hauri bebai da garrantzitsue euren papela. Bolondrezan papela. Zein garrantzitsua dan, eta ametik eskerrik asko, euretiez, eta protagoniza totalmente, eskertutekue egun-egunien eureri. Euren barik, estan esango zan ezer. Horpe demostratzen da, zelan ez dauen kontrola eta zontu. Osea, voluntaizuek ondo dau, eta menuz mal eurek haitzik. Esango zen dana ez da, voluntaizuek bakarrik egun bide hori. Osea, horrelako aktibo kultural, sozial eta ekonomikoa dana, voluntaizuek egun bide. Ez que, ezen sortximi bidar zen dut. Hor, proiektu datengo bide hori ondo gobernateko. Eta ez, ondo da voluntaizueko itxi, eta oso importantea voluntaizueko itxi. Baina hori aktibo ekonomiko edana. Eta gana posizionamentu bai, emoten duzkuena,
turismoki moten dozkun posizionamentu, oso altu da. Eta dako voluntario batxun esku. Eta ez da berrelegorik, Eta ez da berrelegorik. Ez da berrelegorik, ia urtetxu edako bien. Ez que, nahu esaten, hain importanti da, segunda noiz da norentxako, zabatxutan argezkez ja aterateko baina ez da balizio batxuntxako. Eta ez dako proiektorik gure arrezen, ze, klaro, gero dator diputazio ikusten dauen desmadria, nahu esaten, bolta ez desmadri itzen daunek, bai, ikusten dauia, diputazioak, ez da bola proiektorik, ez da bola gauze profesionalik, eta ez da, bai, hau ze kristo dago. Eta, klaro, intzozko nire iritziz, diputazioak kendu. Kendu intzozko uskutatik. Ze guk ez du, gaur egunien, ez du erabakitzen, zabez, praktikamente, gaztelu gatxez. Eta, ni pentsat hor, gure representantiek, gehizen baten, hemen 40 urtien egon dizenak gure udaletxien, benetan erreiari faio intzozko gila. Horretan asuntutan. Ze, eurek esan biko esan dizen, lehalangoko baluarte, lehalangoko punta de lanza esaten dena, eurek defendidu bida geure base kulturala eta base ekonomikoa. Bai. Eta ez da hori egin. Eta diputazio guzen jau, hemen honen konplazientzikaz eta kapazidade politiko nulu egaz askotan demostradezko hien persona dauzela, eta zein jauie, geuk hartun gozku. Eta haulan nintzauie, Bai. Eta hauri da pasa dana. Eta dako zamen, representante batzuk askotan isildu egiten dizena. Eta euren barruen, euren partido politiko barruen, eske praktikamente insignifikante dizena. Eske zen egin bide. Ega apotxo eta tema dezen mobiten. Ze, hori gauzie, kenduten dozko eskutatik, eta ez dozko imoten, babitu, meginguz instalazioek, hobetu, ez parkin barri bet, zenoke, igual autobusek inguz hobetu. Zebitu bermiutarri izama kostataskun, soilubeko autobuse, orduardi txika, orduardi ere imintzie. Txorrada lata. Bai, guri kostatasko, la de Dios kostatasko. Orduen, nik gure representantiri, eta gehizen bat, honek 40 urtien gure udaletxien dabiltzezenari, benetan nintzatitxo espabiteko. Ez que demostratzen duzko kapazidade intelektual incluso nulu edako askotan. Kapazidade politiko nulu edako askotan. Eta profesionalmente bai, honek gauzek aurrera terateko, demostratzen duzko gehizenetan, ez beti, gehizenetan, ez da bilan moten emon bihar dauena. Eta nik ametin, esaten zatitxo, mobidu gauzek itxer, ze beste herri batzutatik, bitu nik esan zute, Bilboko hotel askok, hotel handiz, fletaten dauzie, eta hori zepasekin gozu, autobusek, eta horretan autobusetan, pagaitzen da, hori egia. Claro. Eta dauz, beste herri batzutako enpresak, eta gentiek, eta udaletxik inkluso, aprobetxaten geure aktibuedan gauze bategaz. Eta guk ez du aprobetxaten ez. Nik ez du pentsaten, txutino zunbo duen, nik pentsaten dut eurek itzen dago hilagine, bai egoitzik itrabak imitzen txoela. Ze hori batzutan zu zauzamen, dagora udako zu beste jente asko, eta zu proposatuten zu irulau gauze, eta txoia dostuten, hori askotan pasada. Esan. Orduen, hori ez da zango hain erreza, zuk esatzen zu planteatzen. Nik ez dut erreza danik, eta esango danik, oso gatsa da. Planteaten zunbo duen, Bai, gauzitxo bait, nik izan dutena gogorra da, badakit, oso gogorra da. Bai, nik arreto botatzen txatie, esateko, bitu, aite horrek izan da, bai, bitu, demostako txagu kontrakue, iak izan baden. Bai, zuritzatu pasa bai momentu batzutan, egin alegine gauza bat eitzeko, eta ez lortu. Eta ez lortu, ze trabaren bat emitzen txuie. Pasaten da. Hori da resulta bai, gure resulta bai, gaztailu gatzen, zero danien, praktikamente, zero danien, 0,5. Vale. 0,5 danien, ze konklusio ataten zuzuk. Ze atarako zu, ze defendidiko zuzuk, kanpora zuzenien, Bilbora zuzenien, Bilboko hotel batek neuri eskatuten doztenien, esatu da, haulan ematen dituzuek hori, guretzako arreza badala konbiarra. Hori, neuri esaten doztia. Eta lotuten datxo arpi bet, esaten zune, joder.
eske hau nino, txizitzen dozti arpire, eta ganera hau nino, potzitauz. Eta nik, gudot esan, apotzu balienti hauek esan miko ditzela. Nik, hau esan duten berbida, arengateko, hone persona. Goberna eta balientik esan. Bai, da batzutan urtengo da, beste batzutan ez da urtengo. Perfecto, bai, alegintxo. Bueno, nik gaben ikusten da, gehien bat ikusten duten nien YouTubeen, adibidez, jenti espliketen eta ez dut ikusi bat euskeraz azaldute, beti diez, edo Mexikoko bat, edo... Gero bebai kontutenokin, bueno, orain ez dakuzetan guen generi buruz imeroa, bai, horrek erundozku ikusten, azkanin, ze lurralde dakun, da zein dan gure aktibuen, no? Aurreri buruz beba interesate dozte zeuen eritxize, da bueno, da gero esate madabien Karinek eta Martak zemat iruimingo zen daubien San Juan erazbeteko ba ondoko zan dabe, bai. Karine, zemat, 5 euro, 20? Ez, 20 ez, bai, 5 euro, basaitzik ez. 5 euro txu, ez que zuzik, gero frantzirezu ez, la duna de Pilat ikusten, arie baino estana. Da frantzirezu ez, da zauz taberna baten zozer hartzien, da komunera zuti pagain bizu. Bai? Bai, hori betidanik, Ah, bai? A ber. Bai, hori alan da. Alan da. Amsterdamen eta bebai... Zelan. Bai. Perton tabernan banauen, kafe bat hartzien da... Da kafie... 10 santime badan bardin, bai... Da kafie, en vez de euro bi, 5 euro. Bueno. Nik ez duten emingolek izan preciso finko bat, ni voluntadie. Ni emingolek dut. Etxo igotako, voluntad no tiene nadie, lagun. Bueno, ni 5 euro asko topaten dut. Bueno, bi, ero iru bardintzoz fontana betorrin argazki betataratie. Bito, Ainarak emon dago bilalangako pausue miko zandana. Emi ikaja bat, eta... Pausuz pauso. Eta hori, eta ia zelan funtzionaten dauen. Bito, ameteko deletxeri, da korretuen. Emi ikajatxu bet. Save de gaztelugatxe. Gero zuteko baten bat atzetik eta tratra. Bueno, hori apotxu kontralata. Bueno, bai dinen txutie. Hori gauza arreza da. Eta ikusi zelan funtzionaten dauen. Ze igual ondo funtzionaten dauen eta ez da bihar gizau bezer. Hori ja esango zen da, la de Dios. Bai, gero nik izate batena. Agente guztize batu migari ez. Eta proiektu bat landu. Bakotxak aldagona. Nik aldot, ba igual bat 0,0 bat. Gehitxu. Bai, Ainarak igual aldau batu 0,5. Eta Marta 0 bat. Eta Karik bi. Ezta? Neu gitxiena. Bai, bakotxak aldau aporta berak aldauena. Eta horreko dago esan, zu pentsa, aldure sortu inkluso industri bet, txikitsu badan bebai, hore gaztelugatzen taz, aldozkune lagundu gure herrize, portzeto betuten. Ezta? Ze, bitu, ez daku souvenir batabez planifiketa. Ez daku, derechos de imagen be, ez daku. Ez daku, bilaldizena apurtzuet zelan bideratu. Bada hori katxarro, bai, nebetxatu horrek apurtzuto baitu, esan zulez, hori autobuse, linea bat imini, edo inkluso dau gentie, dauzena, taxisek, edo zer dan, bai, albadan hobetu dinamize apurtzuet, ez da? Bai, gero, lo egin herrizen, non gazta, non jan, non erropak erosi, non peluquerize topa, edo non ambulatozioen non topa, eta hori dena. Osa, aldo egin dana bat. Gero funtzionatzen badagonez, hori... Bai, hori badako zu turismo buleguen atutza? Bai, ez da bat onde. Zelako ez dago azkunte batunde? Bai, zuzatuten zara, bermeo bizire, eta bermeo bizin dakazu nora zuen jaten, non egin lo, ez... Hor, bai... Claro, eta hor dako zube bai San Juan, gutxute zan. Bai, nik dinotena da, noperak zardakon preparata San Juanera bizta. San Juaneri buruz. Kudote zan. Zezuk, badakozun eloitzeko leko bat, ez badakozun, ez kuadro bat abez, gaztelugatzen abez, apurtzuet lotuten da kelinko neure ustez, San Juaneko denda, eta bueno, nik ulertzen... Ez dendi, sino que... Esentzize, gu dago esan, hotelatan, agroturismutan, bazkalduteko lekutan. Seguru dagoena, seguru danatan dagoena, seguru hori, bai,
Hobeto bidera. Ez que aurra, bai, Karin ez altza behar eskue, zuke abante inberro eta listo. Bai, bueno, Bai. beitu, bermion dako zuie, torronteroko tabernie. Intzabi barriztu, ondo topaten dut barriztu inbide, gauzeke, bueno. Han bai ez dau, ez zebez, lehenko argazki bepez dinozu, joder, zandan taberniegaz, dakar pla, Esan txitze galdu dau. Dau plakie kanpuen, espliketen dago hori besti zestrie eta listo izakabo. Dare taberniek, niretzako galdu dau, dana. Dana. Ba, Dinot. Karinak marka dugu zer pasada tendan horrezen, ez da? Azkanien, ez da benin hori blokie, hori taldie batunde, bakautxak itzen dago, berana, eta holan supentsa. Ez da rimingo dagoela beste taberna bat, da, bai, super taberna modernu, ez da ize bakize, agarren nintzen txoi taberna bar Espainia, mingo txoie. Bardinta. Ez? Bai. Gustako Bai, zen bai, askun bai. bernietarri hori? Ez. Bai edo ez. Claro, bai, kusten tabernie, gauze ondo, eta dino, ostras, hori igual apotxo eta... Exagera. Bai, exagerazio. beste punto batera, Bai, egudot esan jentik ulertuteko. Ez da gure esan, Espainia. Faltazu hori. Bai, egudot esan, bernietarrakaz bat ez dakona, edo bernieko historizikaz bat ez dakona eser. Nik lagune kanpotik etorritxe, espliketzati bau tabern esaten zan da aulan, ameneko itxen esan da olesko, balda batzuk berderiz pintxeta, saltxin esan daue aparte behar daue, eta gizonak hartazokuen, edo zer. Bai, Tomatiek ultramarinos eta bat. Bai, izan da, tienda, bar, dana. Da, jo, ez dago argazkirik, ez, dauri da peni. Beste gauz bat, ez dakitze panau ondo edo ez. Ez da ozen nahi mitzen orain centro de interpretación. Bai, hori mingo dago, lengo patronatu Bai, poten sandalekuen ordue centro de interpretación. Zer puñeta dabri. Ba, pentsa dute... Da, ez dakitze, ondo banoen, urte bi edo gehiago igual esango da, ez da be planifiketa autobus bat egongo dala, dalotuko dala, zean da, kampo de futbol aparkalekuen. Hori non geratu da, ni hori dako tentzen de... San Juan erazuteko? Bai, egongo da. Igual inventan nahi. Hortik ez. Sortik ez. Ba, nik entzute dako hori. Bai, hori izan lehen inzauin aparkalekue. Claro, da non da hori autobuse San Juanera juteko. Da, zertarako da centro de interpretación de gaztelugatxe, que hay que interpretar. Ni pentsatzen dut autobus lekotik urten bileki dagoela, zetzi jenti bertara due autobusek ikusik eran, dauz kartela egiten ez da informazionik. Bai, Marta ez dinona da, ondizela hor proiektu batzuk ez dizela. Betikules lotu barik gauzek, zu dinozuna, zein da leku hobiena urteteko autobuse, hori, zetxikango izen. Bueno, pentsako gamen, ya, ez da ondo, ez da ingo. Bueno, goizen esan dan aparkateko kotxie... Danale, ez da base bat itzko gauzek ondo. Bizitze gidatuek autobusen aparkalekutik usteten daue, Zeran? Bizita gidatuek autobusen aparkalekutik usteten daue. Ondo, bai, zetxi pentsa da guan goizen imitxe, ez dakizo zer diru zer gaztal bada bedo ez. Ja, bai, hori zauin nien pergoli... Ez da hori katxarru bat imintze zean da, konter moduen... Plan hori izalako, plan zan pergoliek entu, pergoli zan arbolak eta umientzako leko bat. Hori beste pena bat, hori bai inzaubien mini aparkalekue, okitzeko aukerie jentiek bertan itxikotxie, eta handik egin lanzaderak esaten datzuna. Hori, da non dau lanzaderi hori? Non geratu de? Hori bai, zozer kosta dau, zozer fijo kosta dauela. Da beti gauz bardin, ez da plan ezertarako, da... Horin pentsatu dute aizeko herri emoten doz, da pentsako tau, gazako tau, da gero, eske ez, igual ez, hobeto han, eske gen gauzek ondo inbidiez. Gure herrizetako kondizio txarra. Baie, horretarako planin beti. Da, narako, atutza due berain. Eske, Rosi, da hori, ez tozu esan zertarako da hori centro de interpretación ondino. Bai, eske hori planin barik, eta ni oso desastre nahi, eta super desordena nahi, eta bai, horretan gauzetan, beti nahi, planin beti du base zerotik. Bai, danantzako, ez que ez ezertarako. Bakotxa berenekuen txuteakoela imintzen. Nire leko txue, igual eskin etxu bete zango da, eta nipotxeko horregaz. Eta ongo da jentie, barrize sartungu dagoena. Eta gehien bat albadan berniotarra.
Bueno, eta nik- haulan aldu, mantenidu aktibo bat, geurie dana, bermietarra dana. Gaur egunien niretzako sekuestrata dagoen. Vale, non los niños estos te san zertarako da hori centro de interpretación. Ba, esango da San Juanegaz da konzer ikusize, ba, igual historize, abeste zestrie, horre finkatuko da. Santibamineko Zelanda, Zelandareku, Esango da, osea, non ez daki zertarako dan. Horretan dauz, obratan dauz. Esango da. Bueno, centro de interpretación esaten da, salduteko laburrien, gudot esan, hauri, zer dan, noiz sortu zan. Bai, hori, apurtxo beti historize berorrena. Hainbeste lekue horretarako. Hori ez da non dauen, Hainbeste Bai, dirue hori dauz horretarako. obratan eta due horre. Kortijon, lehenko kortijon. Patronatu ondalekuen da gizarte zerbitzuen. Edifizio guztize Hor bota, du, Casa Rosa esaten esan dut. Casa Rosa, hor du, Zenba diro duer? Zenba diro Da hori leku aproposa. Ez, bez, ez que nik ez dut zentzurik ikusten. Bueno, nik ez da hitz, bai, gauze bat esan bidot gure herrizetako la kondizio txarra. Eitzen diz gauzek, Pentsa eta barik. gero ez diez zaboten. Hori bat. beste gauze da. Hori bai. bat. Handaku baleontzize, hemen lepo gani. Ez baleontzi da, papelerak, eta barandillak, eta dana. Gauze asko, bai, bueno, San Juaneri Ez dakiz hola eskue, Bueno, bai, alzu, Karine, Bai, zezute bai, hemen Karine. labode la Bueno, bai, experiencia. okulot esan, imini lameratzuek, eta gero etorri bezgarbi. Bai, aurra, bueno, etorri bez garbitzuten, eta beti izaten duten abe bai debate guztizetan, eske geu bezkara garbize. Ni Geu bezkara bai. konzintzaten, bai, Ni bai. zu bai bitu zema pistale da konbermio. Bai. Amazazpi mila baino gehiago. Eta orduen, ez ez da bai garbitzuten, eske kale guztiz eta hauze, bai, eske bai bitu zelan dauzen kale Kari, guztizek. esango txut. Hori bai, baleantzizna, ni, esan nahien, gitziz jenatareko hemen arrezen, momenta hotxutan bakarra, atatxona aktibo positibo bat, horregi baleantzizen. Zeneun, nire gauzek aurrazin nahi txen zatuten. Udaletxi lagundute. Asko, eta ondo lagundute. Eta Jorge edibidez zertarako. Bai, pasatzen dana da, ez dako zonien basie. Ez dako zonien base bat mintze. Baskanien, basauza agarraten urengotak pasadoragaz. Hauria pasatzen dana. Eta gaur egunien gure pasadora da hauri. Metaleskue. Eta bidu, gitxienez, kafien pasadora esatie. Eta gero zan, ostras, benetekin atrapaten du, hemen ondo itxen du goberna. Hau, hobeto goberna. Baina bai hori, bai, base txarto gondala, gudotetzan. Ez da hu base. Ez da koladora baz, ez da sustinite hori balontxize. Ja, bai, hor Hasi, pasadazku, sustraien. okintzule beste aktibo bat, ez donez jakin, ondo zaboten, ez que ez talagoen egon planenik. Ez da egin dei bat, esate txo, arrezenik. Bitu, oso arreza. Hemen daku hau, nortzuku da honegaz sozer egin. Ba, bizita gidatuak eurek goberna, zepertan barrun jenti onda, bueno. Nortzuku da bie, zuen errek egin. Nortzuku da bie, argazkizek atala. Nortzuku da bie, marrazkizek egin. Nortzuku da bie, bidizuk egin YouTubeen. Nortzuku da bie, guia turistikoek, herri guztitzik eta handik zaurinok intzota. Bai, intze gero, belantzi intze gero, ez hori bide, lelau. Ze funtzitzu ekongo dago belantzi, ze? Bale, bai, pasatzen da, baleontziz Bitu zela, zenbat diru esan da hori gauzia. asko. Bai, Pentsa baleontziz, barik. entre comillas, esangu zerotik jeuzi askule. Da Jorge? Zeroti Zeroti be bai? zauze. Entre comillas, bai, azganin tiro bat esan zen diputazioe, aunque gero... Jorge zer da, hori barkatu. desmadrie. Jorge zer da? Hori Jorge itxasontxi Santos, pintza bena San Martinen... Hori. Eso akordaten? Burua bategaz da una Ba. movida, Ba. diru pilo bat zertako, eso akordaten? Bai, Batku bat iminda bena... Ai, a ver, bai, Gau bat neu beste bat. biharretik etorritze da... Hori beste bat, osea, zertako Bai. hori. Bueno, bueltak amot. Bueno, ba, ez dagoenekon baseri. Eta hori askotan esaten du. Bai, ez hemen biduz, aktibo politiko batzuk, representante politiko batzuk balientie. Valenti bat, Klaru hori. dauena da, bakotxak ezeuen papela dako zuie, ze atutxa da, danok bat. Bai. Ainara da, bitu, badaku hau eta bestie, Marta da, hau txartointze dau. Ez da batzerik, ez da batzerik. Eta Karine, ba, bueno, apurtxu dela de la experiencia, ez da, hau ondoin bide. Bitu, gauze positibo, beste gauze positibo, ba, bizita gidatuek lanpostuen Montxo Bermiotarra askori. Bai, hori egiz da, hori realidade bat da.
Hori zer da? Hori positibo dabe, bai? Nik apurtxu eta hori, guzan dutela konbideratu San Juan hartun deu da, ez da eskusetxatega San Juanerari ingurulez, jakin non bizi garan, zer dakun, zamen ez daku litio, ez daku koltan, ez daku urre gorri. Gerrezizek. Ostantzine... Petrolizu ez daku, zozin etorko zandan, Trampo ahí estaz, bestie, hemen dodotiz deitxu detxagu. Da, orduen, zerringu, hemen, bitu, ganea, ikusten dute, ez dakizu eska baino, Bai, lesan bai, dabi, hemen, bai. kakadizo dabila, 2008-rik. Bai, ikusten zio zetargaz buruz itzen belantxire. Gero pentsako gu, balantxire. Gero ikusko gu zertarako imide, YouTube, ez dakiz zer, no, ondino, bat abesto zui esan, zertarako da el puñetero centro de interpretación. Bastakigu... Lehenengo egin, da gero pentsako gu egin bera. Claro, hori planeta dauzetako dan, purtu bet historiz, Marta, zelan sortu zan, Bai, errize badaki hori. Hori dut esan, gero pentsako, lehela Konta uingu. dauiero, esan dauie, zerengo dauie. Lehela uingu da gero pentsako, zertarako zango da, hombre. Hori maizie, interes hauek esango garrizenak, ni seguramente bat bai esango nahi. Romantiko, Bai, bezke bat hori nagarri ez, esan bitu, homendako zentro ez, aita, zein gozu? Ez, aito, zein gozu itzen bat dugun zentro bat? Ez, bai, zentroen alineotek demoretzak intzotin gozan dana. Ze batxarra izatoretan egon nahi. eta esan inge. Eta esan inge. Batzara Zuentara zen inge. Zuentara zara. Bai, merkatari Bai, horretan. gu profesionalak ari zen. Ba, claro, Bai, eske gu herri guztiz entera bide. Honetaz, eta nahiku inge. Eta delak erun dau elez, ondo dau. Bai, ez da egin hori izan duten basi, ez da, aita hor, zein gozu? Zer dakizu pentsata egitxin ez esan. Se hemen igual pasako 10, 1000 persona, urtien, ez da etxe. Ia. Eta zemat pentsaten zu zela zuk hartu. Edo beste bat, edo zeste bat. Claro, jakin, horre pasadorak, negoziadotezen pasadorak, jakin zematako zuzen herri zen. Eta hori goberna asunto guztiz. Ja, nik amendako titxitxutie pantaien, erderaz topatu artikulu, bai euskeratu injot, ia. Zuku zibiara hotxe egingo da irakurrikot, net. Vale. Ia. Bueno, hemen euskeratuten dauen artien, Bai. ikusten da, bermeok ikiko dauela, centro de interpretación, enlazar los valores de Gaztelugatxe. Vale, tamen askona irakurten, ze euskeratu dozte. San Juan Gaztelugatxeko interpretazio zentroa Bermeon Bizkaian kokatuko proiektua kultural eta turistikoa da. Helburua da San Juan Gaztelugatxeko inguru naturala, historikoa, kulturala azaldu. Eta balioan jarri, bizitariek lekua hobeto ulertu deizen. Segiko irakurten, bai, honek zentxudana dako, ez eskapateko Bermiotik, handik pasaten dizenak edo, hemen herri zen, mantendu, zebakizu jo, zino dabilzela kaletik, buelta katxize da izola, pastillo bat hartuten dabi urbaso bat, eta eskapa, igual gu dabi apurtxu edgitza, genti amarra hemen. Bai, eska horre gaitxik. Ikusten zu, beste gauze positibo bat. Claro. Eske, hauri da objetibue. Erdize komune, gari. Erdize komune esango da. Beste gauze positibo bat, eske... Positibo da, esango txut. Horretarreko preparata egon bigari, ez? Zezu pentsa, gaur da etortzu ze Bermiora, sortxe autobus. Gero zungo dizena sortxirek Gaztelugatxera, Bermion. Lela uingo dabe paradine bat, ordu tardikue, Bai. ostras, gu komerziantiek edo, dende dakunoak edo, taberna. ¿Esta tienda cuándo abre? Ez, bitu ze pasada. San Juaneko txapala. Gaztiek, edo gentie, edo komerzialak, edo tabernak, gaur, lauretarik bostetara, sortzi autobus datoz. Eta hau da rutie eingo dauina. Vale? Osa que prepara. Claro. Zer da San Juan de Gaztelugatxe? Bueno, azalduko da bior, San Juan zer dan, kokalekua, helburua, egoera, bebai, ze aurkitu leiken bertan, genti gero bertara duenien, jakitzeko informazio dana. Bertan ez dauena, Bermionokin, alako zeu zer, ulertuta hondik esango dela
dentro de interpretación eta erdi kumunek esan dagoen esmartak, basti, hori. Taberna mi bide, orduen. Beitu. Taberna bebai mi bide. Taberna bat baurri, claro, armozu Esan, hartuteko. berton. Importantin da taberna. Ba, niko ne pentsatzen dut erakartasun ekarko dauela herrizengan, osea, genti engo da bat du, Beitu. bitu zuk zelan ikusten dut. Da, bajatuten za San Juaneko hartutik, eta garten za berandiera, baian dauena... Ez que... Iminda beban, ez que orain etortaz burure. San Juaneko portalien, non iminda be barandie, non iminda be. Bai. Eskuman, da non da hori San Juaneko... Bertan. Es que, ¿ves? Ez dara pentsaten, gauzek, ez diez Ez, pentsaten. da barandille, Ez diez pentsaten. inbizan dauien beste tipo bat. Acaba de hacer un Un poquito moderno, más. hombre. Danata fijeten zaritxo. Ah, Eh, bai. eta Hemen danatan, bakotxa berena de formación Bakotxa berena profesional. de- Es que bernioko herritarrak, 10 askanien epailerik eta hobienak. Ez que galdetu inbizu, Hori da, gentiri askanien galdetu pasatzen- bidat. ze, egunero erabiltzen damenak bermibuse, badaki zelan faineten den, da zelan funtzionaten. Egunero duene ambulatoi zora. Bai, hori argi dago. Claro. Me parandi, zer dako ba. San Juanesko hori... Hasta da leku hori egoteko. Gainien. Izterra Izterran ganien. non daue Izterran San ganien. Juanen izterran Bertan markie. izterran ganin, ez dauen nimi Bai, izan barandi. bai, bertan bai, dago. bai. Izterra emitzen Izterra zulekuen? badako zu eskuman, barandi da eskuman. Ez dago eskerran. A ber, hori barandi dau iminze pentsata, ambulatu izoti bajaten agenti zetxik benetan. Bai, beste Bai, aldi bai, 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 dau. Arriskutsu da, bai. Ostia, bai emini beste gauze bat. Beste aldien be bai hasi mini, no? Beste aldien be bai, barandile bat imini tokaten dan modokue, osea, Beitu. alde zarrien hori da, zelan da. Portoko etxie hori dauena, Ez manteneuteko. ondino, Ez manteneuteko. ez, atxineko, den dioten esan da gozokizena, Bai. alboko kolarra da atxineko atie. Deimitzen txoie, haulako manilie, nikel haue... Bueno, bai, eske horretarako norbati Pasan bidau. urteko. Ja, beste gauze batera. Horretarako Eske- norbati bidau. Zu dingozu impacto visualetzen Bai, bai, dagoelako, ezin bai, nahi funtzionalari nik buruz. artistikamente... Bai, ez ditut bazu esaten. esate, ez bazu odaletxera, da zetan zu, behitu zin da hori ezin egin. Eske, claro, ezin egin. Ez. Bueno, Da zu, udaletxek ez zu ezin pasatik didako hartik la- usteko ez da bela. Udaletxik ezin dago ezer esan, zeitxik aurrekin mintzau IPV-zeko bentanak. Vale, Hori bai. azteko. Bueno, ez gara, Da hori bai, hori ez horrez da gara gaize gaur. asko. Ez da gaize gaur. Bai, Bai, hori, bueno. osea, dako zu San Juaneko zer Ez esaten da. egiten gu, ze apurtzu Zer esaten da? gaize, Zer esaten da, huella. Dako zu San Juaneko... Bai, aztarni, bai. Hor, Ez da ni. eskuman, adibidez, da bandi, bai, eskuman. Osea, agarra bandia, joen ikusten, Bai, aldo batera zedo, betu Bai, zau, bai, bai, bez, venga, Hori hombre, be ez da politxo. ez da ondo. Eta ez da Ez politxo ez soluziona. ezer. Eta han dau, eta han egongo da. Osea, Beitu. ikustezu zale nintzen dizen gauze. Kuadro bat pintxe dut, eta esan doz mesedez ez imini barandili. Zelan? Ez dut ulertu. Kuadro bat pintxe dutela. Kuadro bat, bai. Txikitu beta holan. Eskatu intzosti. Mingolik ez da zu San Juaneko portala eta bai. Ah, bai. Da esmargoztuteko banandi bertan. Esan doz mesedez ez imini barandili. Ez que, normal. Ez que... Da, horretaz pillo ba gauzek, Gauz asko. Gauza Bueno. asko. Ai. Ez dispentsaten. Ez da la pentsaten. Ez da pentsaten. Bai, A ber. bai, atutza zitzik. Ez da Dinozu, pentsaten. hau arrize emingot herrizen, da kostaten da 2 euro losetie. Bai hau kostaten da 4 euro. Kalidadi hobi hau da, honek ez dago batxien eloize, besti zestri, bai mitzen zu. Ezin zuz egin zeikale, bai iru. Da gero ingo diz beste irurik. Ez, lamerie, irubidarraltza. Desmadre. Da, Ni albaino lasen da horrez. bueno, enuen horren ez hartu gaur estatemi. Bai, eskolan diez, hainbat eta hainbat gauze. Hori nago esaten, ez da bolakon baserik gauze egiten dizenien jentik esateko, hori ez da buondo edo gitzenez hori kritikotasune edo noperan esperientzize edo noperan balorie imitxeko maiz ganien. Ez da zertarako hori. Bai, Ez. ez da egin inoiz. Ez da Bueno, egin inoiz. ilikea, probatia, Eta, no? claro, Ni egon aitz nagusi zen, Bai. da ez da Egin ezer. ezertarako. Ba, igual ez dako zuelako ninjar... Claro, ez dako, handirik. claro, ves, que ikusten zu, gente participa. Zer da hori? Zer da hori? Nore lezongo la gente ez dakina. Agrupazione bat okin leuna, Alde alde zaharreko- zaharrakue. Alde zaharreko gai. Neu bai, banai. Bai, Taldekoa. da ez dugu ez dakit, ez ezargo eunek egun eta me egon gara, okun bi,
zean da, alegre birilketa. Ataten argazkizek dana, ikusteko behitu. Tendido eletiko txarto, hau ez dakiz, hori adibidez, ezertarako. Zitzik partidu badino ez dakiz, beste, ezertarako. Da, ze pasaten da horregaz? Gogue, kentzen da. Partizipatiko gogue, kentzen da. Hori da, nik esaten, funtzionamentu udaletxina, gure aktibuen, barruen, igual ez dala egon, ez dana katastrofe bat da. Ez tokule zen hori. Gure badun, gure badun, hobetu, gure badun gehiago goberna, gure badun, hobiak esan inkluso. San Juanek barandi idako bai, Albadan. Ez que, honek gauzek, gobernaten hasi bigadiez, eratara. Eta ez, amen, Errizen, eta nik hau bai eskotan izan. Tiro asko badako zun, zekusun ingo zun. Ez bako zun diarik, ezingo. Esileko guztietan. Bai, amen horrezen gehizen baten, ikusten du, betiko gauzek itzen, eta zuri, kostako datzu, la vida y más, eta hango zera pelikadan mundu guztizegaz, eta hango zera, zeure txokun sartun de, esaten, a ver, ¿qué es de mi vida? Gente, San Juanen barandi daue bai, Bai. Zer? Barandi da, San Juan, Bitu hemen barandi, Bitu. Hemen Zelako barandi, ni urtitiz ja, eruna San Juan. Bitu, hemen dako zu barandi, dako zu. Barandi dau, Zelako, Eta zuke hemen beti itxuki crossfiten itzen zuen ninarik eta gaue ahal izango zizen, Karine. Bai. Bai, hemen ikuste dut barandi daula, bai, San Juanen, A ver, eske, ni Zure pentsatzen kuadrutan ez, bai, aldagoen. guretzeko askotan, gure gaztelu gatxe, beti ikusi dulez, beti han egon dalez. Ez da, askotan bai, baloriek enduten txagu non dauen eta zer dan, ez da, bai, San Juan maian dau. Claro, etorra... Bueno, bai hori da Etorriak di Juego de Tronos. Juego de Tronos etor da, de bai hori da nari San pasaten Juan. datxo. Bai, ez dut esaten de... Bai, askanien No, bai... Lehen konpondu gara ondo. Bitu, niri jentezko gozten, jo, vaya paraíso, oño, izaro... Nik egun nitxeko gozen normala. Ba, nire txako ez. Baritako Egunero lagun ikusten bete du etorten politxa dana dana. Baiadolizetik, etorzan Bilbora biharrien gizona bota zabinona, Bai. eta berak ospitzalan itzen esan dau bihar, eta, bueno, inginen lagun handizek. Da dator, urtien bi ero hiru bidar San Juan erazuteko bakar. Dino, berari arek emoten txola, bizitasune, energize hartzen dauela... Ja, adibidi modura aldeo aquí. da Danon gauze itzen bat- daulo? Normalien Bilbon. Normalien. Baie Bilbon gedatzen dalakon, Bai, beste biharreko gauze jentigaz. batzuk. Claro. Claro, etorten da, egun, inoizien jau, goizin etorri da gauin juen, San Juanera bakarrik etorri. Bere enamorata dauelako, Baie ez da? normalien, bai, da, asikeratan esaten ez da, ay, cariño, por favor, me quiero ir a mi casa. Digo, si en Valladolid hace frío, ¿a qué vas a ir ahí? Da orain, emongo likidau bizizea menoti harritzik. Bai, benetan. Bai. Hori beko ze politxe eta histori politxe bete esango zan kontateko jenti di, bai. Superasko emozionatu. Eta badakuz, nik nire lekutzinio badako tamen Guadalajarako etorri izan dana. Un zan egoizien egualdiona, da ratxalderako monda, pues la de Dios. Da nik esan, lenguz, pasatoz San Juana? Ne baki zer da etorren. Eruen aterkinek eta bine urtuzuko, que ba. Ja. Etorri ziren, eso es de ahora. Primo, llevo hasta las bragas mojadas. Claro. Tú no sabes, ¿habéis hecho? ¿Habéis hecho? Bai, pues sí. Claro, oye, importante. Bai, gauze politxe esan da hori, El centro- zelan gobernaten duen, esatuz, no, igual ditxarra, gora, cuidao. Bai. Ezta, eta jentiek askotan bazelan pasadazkun. Hori be kontrolain bidez, bai. Zenbat aksidente dauzen San Juanen. Centro de Interpretación de Accidentes de San Juan de Gaztelugatxe. Bitu, hor zenturuen, ungo zandan, jentiri espliketen, tako Kontuz hau, Ez, eta bero bebai, beti izaten da. Takoiekaz juten Bero da asko gente. badaue, Bai. Da jentik dakona bizotzeko arazuketa, ez da lako menagarriz egizetie. Ez da lako menagarriz egin. Alako gauzepe bai, izan inbidiez eta kontrolen. Esaten diez, esaten diez. Karteltxu beti mimiko zandan Esaten behien, diez. igual mesedes infarto mote matxunen moteako txulamen behien. Bai.
Ez, esaten da, da bizita gidatuetan dau, markata, zelan erropa komodu gazun biden, edariz eran bide... No, eskandu da gorru izan, Bero asko da badauen ez izeteko, eta bar. Bero asko badauen atutxan txapel bat erosteko. Bitu hor esango lekide, Baina eskaune danak gobernain bidizan. Ni pentsatzen dut azken finien, atutxak esan dauen planteamientue aurra gu dauela. Zelan San Juanek bideratuten dauen, beste Bermioko arlo batzutan kanpoko jenti parte hartu die. Bitu zako jenti edo. Hori da ondori zu da. Bitu. Hori da ondori zu, Bai. Baina, gero beste ondori zu asko bai badakoz. Eta ni betzen dut, hor bai, jentie horretan da bilena bai, beran ikuspuntua eta beran kapazidadiek bonbiko dauzela. Eta respeta bidizela bai. Eta beste gauze bat, sastarrak agertuten dizenak. Kontu sastarrak hasi txukin karin, berroketa 16 minutu dako da, esan bizuna, botaten dagoena. Baina sastarrak hemen dau, como da, da berba bat kontu segazin biridena itxukin. Sastarrak agertuten nahi danak itxen du, sastarran asuntue. Batxatan agertuten dizenak. Bai, atxatan, lauretan, eta jenti oso loize dalako nestainara. Bai, hauri, oso loize. Bueno, nik betikulez, bakizu zetuten nozuie zelan nahien reivindikatibi totala, eta orduen, nik udot esan. Gaztelu batxe monumentu naturala da moduen, eta kategori berizize dako lez mesedez, jabon, gaigun, gure San Juan. Hore inglesez da, frantzesez da, San Biko zen. Geuk eta kanpotarrak. Aurre gazgu dute, aldala hobetu asuntue, claro. Aldala bideratu San Juanen asuntue, Bermeoko dendak. Hau guzan dute, hau zelan ikusten zuie? Zein, San Juan Barrue? Hau txeke dauz ikusten eurek irratizen zauzinak zuen txungo bai gero YouTubeen. Hau zelan ikusten zuie? Hau ez dago apurtxo de sobrekargata edo? Ni pentsan dut, baietz. Nire ustez bai. Niri ez. Lemie? Jo, batxinen oten esan da, gordaten zarie. Larre batunde dana. Ni nahi ez nago zizena hemen, atxinen oten esan da, bueno, imagine belek izuengo hori, ez da zaten esan nolan. Hori, horrez, bentana batzut dauz, horiek ez dizogoten esan. Ez que eskeitxe, itxasuntxizek eskeitxe. Bueno, atxinen oten esan die, areke... Unbiek polio eta okitzen esan dauin niko horrek burdinek eta imitzen esan txoienak eta horrek eta eskeitze. Erreza huin niko, onzan, hori da laugarren partie. Bai, Osa, que politxo dau. Stephen Kingen pixiatu bat txek. Bai, bueno, a ver, jentie fedetzu edalako eta San Juaneri es un fenomeno a estudiar. San Juan bakarrik ez da, hemen gizau dauz. Dietxako sobrekarga larri dago. Horre, santo guztizeko, dana eta bate batunde. Ez dakote zer euren kontra, bai, larto baten dute. Hau San Juan da, San Juan da buru dauena. Bai, bitu zema duzen, Beste batzuti, beste santo batzuti, ez? Hau santuen, txaize da. Bai. Niretzako sobrekarga nahi akordaten bai, bueno. Gentiri... Hori bai, alda apurtxo bete bideratu esan, bermitarak, zer gudu hor barruan egoti, edo kamizeko du? Bai, hori oso gatsa da. Ni pentsaten dut. Cada uno bakizu esaten da moduen, somos de un padre y de una madre, Jesús María. Ni nahi Elize bidekue, bai, ni pentsaten dut hori dago modu nubira. Bota, gitxienez, esateko, kudu aldatu hau, bida hau aldatutie, edo bardin segidiko hau. Horrek enkesta batzuk egitxe guzu zania, zelan... Haulan bota, eta ia... Ni pentsatzen dut, ez etxe. Bueno, aprobetxain gu, ze ordu bete bengo daui, eta ez du gure eskapati zeuek, hau, behinora bota zauen benitok eta aritzatxuko izenak. Bai. Itxaron, hautzak esango txutie, ia baten bateka, etorten batxui burora. Amendakot, ze geure zital due en primera posición, semat amabost izenagaz, amabost izen imintzauz. Embarkaderue, aspo txiki, aspo handi, Hawaii, Karkabie, Tortuga, Txiseposue, Kasoelie, Kanpaie, Txiringitue, Trampoline, Piztinie, Plantxie, Panama eta Balkoitxue. Besteren bat bako zuien, bakizu. Pirataen kuebi, Nonda hori ba?
eskumerantza... Talata antzesatilez. Hueko txubete dauna, pirata. Bai. Piratako ebe. Ui, dana. Bai. Enai esan ari txatzuko. Ni esan nahi bai, ni pentsatu dana tauzela hor. Vale. Oso, ondo. Bueno, zeu segira esateko? Bai, ni pai. Esan. Bolondrosari eskerrik asko euren lanagaitzi. Vale, ez du zaitzetuta. Bizotzez, bai, hombre. Eure barik, ez dago zer. Da, Zenbat urte. Das, hori, txandak gaingu, gero eurok ez dauzenak. Ez dauzenien. Ez dauzenien. Ni akordaten nahi, Kandido. Hori horre badu zen, Karina. ez da hor zer eginik. Akordaten zara, Kandido gaz. Bai, ni bai. Eta jak hemen gauzen be bai, bizitak idatuek eta itzen dauen gentiri lan, eta bertan San Juan be bai, eskerrak emon, zelan pilu itzen dauen be bai. Ni gaitxik, listo. Eta gauzantak eta dale zentzuten zuie, zelan dauzuen emoten maiziri, ez da, eskugaz. Bai. Zantak eta... Dale, pumpa. Bai, egozetxo bet. Azkanien pregunterek eta nebetxat igual garrantzitsunatariko, Bai. Kobra. Eso es. Zemat, ez du izan zemat, Bueno, euro bi, nire baldintzuz bai kobra. Lelau, bai edo ez. Ni borondatie. Borondatie gitzi. Ni kobra. Borondatie gitzi. Si es gratuito, siempre mejor. Gauzi da zertarako zapodan dirue. Ez, hori udala kimida goberna. Ez. Bolondrez antzako. Bolondrezak ez da bi aldiro hori. Bueno, ez da hui bihar, bai, lantxin behin igual inbileki da hui haulan, afai beti nion konture. Bai. Ja, bai, ja, hor ja... Beste tema baten sartuten zara, horra portxu bete da eskabozu hori, Bueno, a ver, da gauzie, Kobra, ni pentsatu hor, esan behar izela kapaz, gauze profesional bat bertan montateko. Bertan. Adibidez? Bueno, alzarazun zeu bizen San Juanera, da bertan egin etzen zu lana bertan goizen. Non. Joder. Ja, nik... Bueno. Idea hona da. Aztin baten. Idea hona da. Bai, esango txu gozatxo bat. Guk produziten duzen gauzek, guk ebe zentro produktibutakuz. Bai. Orduen, egon gozandan, ondo, zelan proiektu bat, hasi, eta bertan, materialize, zer den gure arrezia produziten dagoena, eta gero bertan, bizitak gidatuek, suvenirrek, eta... Bai, non da bertan? Bermiotarrari buruzko interpretazio zentroa. Geure tarranu da. Horretarako kingo zu zentro de interpretación. Bale, amen, baian be bai. Da bakizoko zati. Han está, zer gehiago. Bai, eske orduen esango zandan, bertara entradie bilatuteko leko bakarra Bernion. Bueno, zuk bota zulez hori hor dago, Igual dau non horren txuten dauena, igual lengo dau proposatu. Ez dakizu? Ja, bai. Ez dakigu hori da ebitu, ez dakigu... Bai, hori proiektu oso lo dize da. Nik ez da pentsaten hemen bat ongo da nik hori. Hori ez dakizu. Gauza egatxau epe bai edukiza horrera. Bai, nik nau laguntziz instituzionalari bideratute. Bueno. Berak dako kapazidade gehien hau negozien. Atutxan mesue oso potenti esan da, Bai. Ze esan daue hainbeste gauze, hainbat potolue bestiek, interpretatuz danok, eta ganera, jaue esan pina indaigut da hori mesu potentita. Bai. Bueno, eta maitxuku, azterketa txiki batera, zantxoko okurri duaz. Ia, nordaki zuetarik San Juan ze urteku dan? Noi sortu zan? San Juan. Idea hori, pesu. Balelako registru mille eta laro eta piku garen urteku da, uste dut. Oso ondo. Bai. Nu prestatxe. Zenbat eskillara dauz? Asko. Larrei ez da? Berrenda berrogeta bat, uste dut. Muy bien. Noiz ospatuten da... Zutxi batu dakuzo. San Juan egune, pauztut ikusko. Noiz ospatuten da San Juaneko egune? Ekainako eta lau. Oso ondo. Bueno, orduan esango esan duen, medieval epokaku dala? Bai. Ariñaku, bai. Bueno, Ariñaku musiki ez dako hoteles, nik mediebala dako tamen txukiko, gaur akabateko mediebal musiki mingu. Ederto. Doto paten zuie? Ederto baten.
Bueno, eskerrik asko Zer Atutxa, hori. Ainara, Bai, eskerrik asko. Eskerrik asko. Marta, da, Bai. Karina, ondo pasazu? Bai, bai. Berbizu be eskapa, ez da? Bai, bai. Bueno, ikusko zuzelan ani duten zalan datorren hori, zastarrari buruz horret. Aur guez, eskerrik Aizkori asko. gazetorko da. Zuri. duen. Ondo ibili. Bardin. Bai, agur. Agur. Listo. Aizkori karko zu. Joder. beti eztabaidek sortuz batera. Bermiotarrez eurerara erabilitze, postazunez aretuteko helburuegaz, uine galduten bazun, ehunda 7.0 ta ordu